Aspaldian agurtzen ezintuen auzoa plantakoa izaten hasia da zurekin, eta zure egirako ondoko 6 urteetarako programa proposamenak iritsi zaizkizu gutununtzira, dudarik ez da, egiko bozen garaia da. Eta bai, heldu den igandean Ipar Euskal Herriko egietan, datozen 6 urteetarako auzapezak hautatuko dituzte egitajek. Segitu duzuia kanpaina, aipatuko dugu pixka bat. Ipar Euskal Herrian 6 urtez behin, egiko auzapeza hautatzen dute egitajek. 2020an izan ziren egietako azken bozak eta hautesleak datozen martxoaren 15ean eta 22an itzuliko dira hautetsontzietara, 2 itzulitan erabakitzen baitira hauteskundeak. Halere, auge ikus daiteke egi anitzetan itzuli bakarrean erabakiko direla lehiak, leku anitzetan 2 zerrenda baizik ez baitira aurkeztu. Barnealdeko egitipi batzuetan lanak izan dituzte zerrenda bakarra osatzeko ere. Zerrenda horiek hautagaitza bakoitzeko osatu beharrekoak dira, egiko kontseiluak duen hautetsi kopuruaren arabera, eta hori egietako biztanle kopuruaren arabera trenkatua da. Lehen itzulitik landa, zerrenda bakar batek ere ez baditu botoen 150 lortu, orduan jokatzen da 2. itzulia. Eta 2. itzulira pasatzeko aukera dute, lehen itzuliko bozen 110 bederen lortu dituzten zerrenda guziek. Bozen 105 baino gehiago bildu dituztenek, beste zerrenda batekin fusionatzeko aukera dute, zerrenda behi bat sorturik. Azkenean, 2. itzulian gailentzen den hautagaitzak gehiengo osoa lortzen du, eta beraz, egiko kontseiluko eserlekuen erdiak harentzat izanen dira. Gainerako eserlekuak, zerrenda bakoitzak lortu duen emaitzaren arabera banatuko dira, proportzionalki. Kasu, ez baita hor finitzen afera, zerrenda bakoitzean Euskal Hirigune elkargora bidaliko dituzten hautetsiak nabarmentzen dituzte, eta egiko bozen emaitzen arabera proportzionalki banatzen dira ordezkariak irabazleari nagusitasuna emanez. Argitua dugu nola funtzionatzen duen aferak, aipa ditzagun aurtengo egiko bozetako erronkak. Ezkerreko abertzalean aldetik, gaur egun, 15 auzapez dira, EH baiko kideak, Ego Lapurdin gehien bat. Aurten ere, beraz, badute zer lortu abertzaleek. 2020an irabazitakoa atxiki eta egiko etxe gehiago lortzea dute erronka. Denbora berean, bada fenomeno bat etiketarik gabeko zerrendekin. Hiri handienetan izan ezik, eta hor ere kasuen arabera, kasik ez da etiketa politiko jakin bati osoki lotzen zaion zerrendarik. Denak dira zerrenda zabalak edo zerrenda irekiak eta alde horretatik ez da beti egaz identifikatzea zer joerako zerrendak diren. Adibidez, Baionan izan ezik, Frantziako Batasun Nazionaleko zerrendarik ez da Ipar Euskal Herrian. Baina, Batasun Nazionaleko hainbat militante sartuak dira etiketarik gabeko zerrendetan eta beraz garrantzitsua bada zerrendetako kideen aztertzea. Lan horren ejazteko asmoz, nolazpait, hainbat arlotako eragileak lan eta lan ari dira kanpaina garai honetan. Bizi mugimenduak, ejaterako, webgune berezitu bat sortu du. ituna2026.bizimugi.eu. Hartan sartuz, zerrenda edo mapa formatuan ikus daiteke zein zerrendak izenpetu duen metamorfosi ekologikorako ituna. Hautagaiek 2 arte dute bizikoei erantzuna helarazteko, haiek zerrendaren egoera eguneratu ahal izan dezaten webgunean, igandea aintzin, hots, lehen itzulia egin aintzin. Gainera, metamorfosi ekologikoaren itunari begirako erantzunez beste, zerrendak AHT-aren aldeko ala kontrako jajera duen ere biltzen dute webgunean. KAD elkartekoak ari dira iritzi horiek jasotzen, bizikoekin elkarlanean. Motako lana egin du Euskal Konfederazioak ere. Euskararen barometroa, hain zuzen ere, egietako hautagaiak interpelatzeko eta engaiamenduak hartzera bultzatzeko. Gaur egun, Ipar Euskal Herrian, 8 egik dute Euskara zerbitzua.
Tresna hori edatu eta urrunago joaterik ere baliteke, gaiari dedikaturiko asuantak eta teknikariak ezagiz adibidez, edo egian Euskara planak antolatuz. Bizi eta Konfederazioaren ildo beretik, egian bizi plataformak ere neurriak hartzeko eskatu die hautagaiei, kanpainako gai nagusia etxe bizitzaren krisia izan baita. Hautagai gehienek bat egiten dute krisia dela errateko, baina aterabidean inguruan ez dute baitezpada adostasunik. Bizitegi sozialei begira, zehaztekoa da egi gehienek ez dutela errespetatzeko ez legeak inposatzen dien 25% eina. Hala ere, argi dute halako norabide politikoak elkargoak markatuko dituela. Alde batetik, beraz, bizitegi sozialak ajunt eskaz dira, eta bestetik, bigarren etxe bizitzaz itorik dira hainbat egi. Alokairuen mugatzeari edo konpentsazio legeari dagokionez, eskumen guti dituzte egiek, baina bigarren etxe bizitzaren aferan, pixka bat bai. Egiko kontseiluak bozka dezake bigarren etxe bizitzari dagokion zergaren eina igotzea, gehienez ere 60%. Hala egin zuten Urruñako eta Ziburuko auzapezek kasurako. Eta, Etxaniz Lemer legea bere ganatzea deliberatu zuen elkargoak. Hori esker, besteak beste, egiko etxe batzuek erabaki dezakete bizitegi proiektu berrietan bigarren etxe bizitzak debekatzea. Bukatu zaigu atala, eta ohartuko zineten, egiko bozetan jokatzen diren gaiak anitz dira, aipatu ditugun gutiez beste ere, kultura, osasuna, berdintasuna, gajaioa eta abar badirelako. Halere, badira tresna batzuk plantan ezagiak izan direnak, sekula bozkatzera joanen bazinete. 3 egun besterik ez dira geratzen orain. Interesatzen bazaituzte, behiak eta badak hauteskunde gaualdian parte hartuko dute Euskal Hedabideekin igandean, emaitzen jajaipena egiten egiz egi. Lotu zaitezte. Horretan bego, izan zaitezte, ahal bezain ongi.